Eko sortzirak eta hogeta amazortzi, Roberto Uriarte, Podemosek Madrilgo Kongresuan daukan kideetariko bat da, diputatuetariko bat. Roberto Uriarte, egunon? Egunon bai. Gaur remoten dau Madrilen, Kongresuan, Pedro Sánchezen eta Pablo Iglesiasen gobernuak alarma egoerea luzatzeko aldeko boto guztiak eukingo dauzela, edo behintzat behar besteko kopuru eukiko dauela, Ciudadanos egaz edota Eusko Alderdi Jeltzaleagaz negoziauta eta Esquerra Republicanaren abstentzioa be bermatuta. Ezen olako balorazioa egiten duzu, akordu honen ganean? Bueno, ba zeuek lehen ontsen momentuen egin dozuen zera irakurketa horretan edo reflexio horretan ba gertzen zen ba azken baten badaudela konportamentu batzuk eta gizarte konportamentu batzuk ba askotan ez direnak ondo kontrolatzen edo badau jente ez dauena seriotasun nahiko edo erresponsabilitate sartzen eta bueno, importantea zen azken faseak deseskaladaren azken faseak ematea ba pizkat kontrol batekin eta rebroterik egon ez dadin. Eta nik uste dut oso behar izanezkoa zela zera hartuko dan luzapen hau. Eta bueno, ba, ondo deritzat, ez dut nik inoiz dut ulertu krisi osoen ze eskuineko, eskuin radikaleko alderdiek, bai alderdi popularrak eta bai Boxek hartutako erabakiak. Nik uste dut beste estatu batzutan, beste leku askotan, ba oposizioko indarre lagundu indabela eta kontuletu indira noraino dan problema gogorra eta laguntzeko preste gondila, hemen ez da gertatu hori, sorionez, bakasunetan, ba, Ciudadanos ez da bain gogor beste eskuinatu zen moduen, eta badau prest, ba, baita laguntzeko edo behintzat, ba, exigentzia batzukaz, ba, negoziatzeko, ba, hartu behar diren neurrizek hartzeko posibilitatea, ez da, ba, neurri horretan, egoki alde batetik, beste batetik, ba, pena, emoten dugu, oposizio radikalak hartzen dugu zen erabakia krisi honetan eta eskonturatzea danon arazu edala eta ez dala bakarrik momentu honetan ez dala partidismorako momentu eta danon bat egiteko momentu da bestan. Kongresuan gaur esoiko batzarra beraz, kongresuan batzordeak be badagoz eta kongresuan orain dala aste batzuk aktiba usan gizartea berrere egiteko batzordea hortxe be martxan. Orain arte krispazioa izan da nagusi batzorde berezi horretan, Roberto, batzorde hortatik sekurtengo dauela uste dozu? Batzorde horretatik genau oso itxaropentzu ze batzorde hau zela nedoalan izan zen bakentzeko edo alderdi popularrak egin bane exigentzia bat ez egoteko alderdi desberdinen mai bat eta parlamentua erabiltzen dabiz bai alderdi popularra eta bai Vox erabiltzen dabiz parlamentua zera nedoalan ba kritika egiteko gobernuari, baina ez kritika normalak espero daitezken kritikak ambienti berotzeko, kaldea berotzeko eta ba bueno, ba neurri baten girua ez dakit txarrera erbateko beste leku batzutan esate baterako estatu batuetan ikusten gabizen moduen edo Brasilien dagoen gizarte egoera ba ona be ekarri nahirik, ezta orain arte ez da lortu, baina uren asmue da batez ere horre rekonstruzio batzordan ikusten da ez da bizela proposamen agitzen nibe batzorde horretan nau, batez ere reaktibazio ekonomikorako batzordean eta lan taldean atzo ere bilerak izan genituen eta ikusten da bilera horietan ba ez da bizela alderdi popularreko eta Voxeko ordezkariek ez da bizela lagundu nahirik edo proposamenak egin nahirik, ez da biz besterik ba girua gerota txarragora eroaten eta ez da errez zelan bideratu hori, nik uste dut hor lan importante bat egin behar dela parlamentuan, ez dakit noraino ondo egiten den, baina nik uste dut parlamentuko mailak eta baita batzordetako mailek, ez da bela itxi beharre giro hori holan bide hortatik joaten, eta edozein enpresatan edo edozein erakundetan izango litzakenez, gauza baterako deitzen bada, bat gauza horretaz hitz egin behar da, ezin leike onartu, egiten baduzu batzorde bat, ba berreidak eraipenerako edo ba neurri ekonomikoak zeintzuk hartu behar diren irtetzeko krisitik edo osasun arloko zeintzuk neurriak hartu behar diren ba jente bat joateara ba Venezuela eta edo terrorismoari buruz hitz egitera, osea ezin da onartu, hau da badago gai zerrenda bat, egunoko ordena bat badago eta horretaz hitz egin behar da eta behartu egin beharko lirateke jente guztia horretaz hitz egitera eta ez utzi ba holako espektakuluak montatzen, baina bueno, horretara dabiz zoritzarrez eta pena bata, baina bueno, baina hori da gaur egundeko ungirua hori da.
Langabeziak gore egin dau, datuak atzo ezagutu genduzan, martxoan eta apirilean baino gitxiago hori bai, eta ertean egozan, 70.000 langile inguru, horrek beharginak lanera itzuli dira, 2.000 inguru zuzenean langabezira. Biziteko gitxieneko errenta barria onartu da, baina eragile batzuek, sindikatuek berbarako, neurri barri gehiago eskatzen dabez. Batzuk, neurri fiskalak aitatzen dabez. Zeure ustetan, urgentziaz zeintzu neurri fiskal hartu beharko litzatekez? Bueno, guk argi eta garbi dugu batez ere krisitik urten behar dugula ez beste batzuk gobernatzen bien moduko krisi irten bide bat aurkitu behar dugula. Ezta? Aurreko krisitik irten ginen ba problema guztiak, akaz guztiak, jente pobrenaren, langileen eta familien lepoan utzita eta bueno, ikusi gendu nola ba, rekuperazio guzti hori edo neurriak hartu ziren laguntzeko bankuei, laguntzeko autopistei, laguntzeko oligopolio elektrikoari, eta etzan hartu BAPE erabakeri laguntzeko herritarrei kaldeko jendeari. Eta oingo krisian, ba, guk uste dugu zeharo kontrako izan behar dela, eta ez dela nahikoa bakarrik dirua mugitzea, kredituak ematea, dirua eskatzea Europan, horrekin ez dugu zer lortzen, zen lehengo krisian moduko irtenbide bat gertatu leike sobreendeudamiento deitzen dena, hau da, gehiegizko zorra egitea estatuak administrazioek, eta guk uste dugu hori gerta ez dadin, ba, nahi eta nahi esko dela aldaketa fiskal batzuk egitea, eta bereziki sartzea ba, nolabait fortuna handien gaineko zerga, hau da, momentu honetan eta horretaz zoritzarrez edabideek ez dute zer esaten, baina azken hileetan, hau da, krisiko hileetan, Espainiako 26 multimilionariorik handienek irabazi dute, euneko 16 irabaziak izan dituzte beste galdu denetez bezala. Osea, irabazi dabe azken urtean krisia barru, irabazi dabe 8 aldiz gehiago, 26 lagunen artean irabazi daue 8 aldiz gehiago IMV duen kostea estatu guztirako baino. Hau da, bakarrik familia taldetxo batek kontrolatzen dau aberastasunaren zati handi bat, pentsa ezagun Euskal Herritik urten barik badaudela lehen aberatzak zerrendan dauduzenak, ba 2.000 milioi eurotako patrimonioak baino gehiago dituztenak, baina zoritzarrez horrek ez dira agertzen gure edabidetan, inok ez dauz aipatzen horrelako aberastasun obszenoak dituzten pertsonak, eurotaiko batzuk euskaldunak ere, eta nik uste dut oso importantea dela pertsona hauek ere neurri baten kooperatzea edo laguntzea krisitik irtetzeko. Ezin dugu krisitik urten, hau da, kaleko jendea arruntak ja ezin dau zerga gehiagorik ordaindu, eta baten batek ordaindu behar dau sobreendeudamiento egon ez dadin, eta guk uste dugu ba aberastasun neurri karagarriak, ez dakite, fortuna hain handiak dituztenak, edo ezin izan da bengo da bezala ez euren semealabak, ez euren semealaben, semealabak inoiz ezin da izango da bezala gastatu, ez dakit, fortuna izugarri horiek ba egon beharko liratekeela neurri baten ba laguntzeko gizarteari, gizartetik datoz, pentsa dezagun herriti datozela, euren aberastasuna herriaren barruan egin da bela, eta herriarekiko behar izanen bat edo obligazioren bat, edo konpromisoen bat izan beharko luketela Europa bai, eta ez bakarrik beti bezala ba nominetatik edo nomina baten bitartez dirua irabazten dagoen langileen lepoan egon krisitik urtetzea. Orduan guk uste dugun neurri fiskalak oso importantea direla, ez bakarrik zer egin behar den, baizik nondik atara behar den dirua egin behar diren gauzak egiteko, eta guretzako ezin da urten dana zor handiegiak eginez, edo nolabait sobreendeudamiento deitzen denetik ezin da urten, eta zati baten nahi eta nahi eskoa da baita fortuna handiek laguntzea krisitik urtetzen. Uztailaren 12 begira, garagarrilaren 12 aurrean jarriko dugu fokoa, data horreri begira pareuko gara. Alderri Sozialistagaz eta EH Bildugaz, Podemos aldoguk, Eusko Jaurlaritza barri bat sortu gure dau, EH Bildu edo PS Euskadiko Eskerra, konbentzi duten gatzena, zein izango da eta segaitik? Bueno, bizitzan zoritzarrez mugitzen gara askotan ba lehen didatozen rutinatatik, ez da.
Eta zoritzarrez euskalaren egon da gauza bat distorsionatuin dagoena asko politika eta ezain da etaren existentzia eta etaren kontrako beste talde violento batzun existentziak honek problema batzu sortu dauz. Eta zoritzarrez nahizta eta desagertu zan eta armak eman zituen oraindik baldintzatzen jarraitzen dau. Eta nor da irebazle jozatzen dana egoera hortatik, ekuazio hortatik, irebazlea urtetan da bena da Euskal Alderdi Jeltzalea. Zergatik Euskal Alderdi Jeltzaleak beste alderdi guztiekin itunak egiten dituelako, egin bane Alderdi Popularrarekin, Rajoyrekin egiten dau, alderdi guztiekin egiten dau zitunak. Eta alderantziz eskerreko indarrak euren artean betoak dituzte. Orduan zer gertatzen da horren ondorioz? Gertatzen da, hauteskundeetan eskerreko alderdiek botu gehiago ateratzen da bezala eskuineko alderdi baina hor berezitasun bat, Euskal Autonomia Erkidegoa daukan berezitasun bat, da eskerrekoak nagusi izan da eta botu gehiago irabazita azkenean eskuineko partido batek gobernatzen dauela. Guk uste dugu hori dela salbu espen bat, zoritzarrez datorkiguna antzinako erentzietatik, ez da? Antzinako arazoetatik datorkigun gauza bat, zeinek egiten dagoen gehiago, biek jartzen darez betoak, ez da? Bilduren munduan resistentzia handia dauz alderdi sozialistarekin gobernatzeko, alderdi sozialistaren barruan resistentzia handia dauz euren zuzendaritzetan, nik ez dut uste euren militantziak, euren botuen moileek olako problema deukizunik, baina bai euren zuzendaritzak, orduan zoritzarrez Euskal Alderdi Sozialista konforme dago neurri baten Euskal Alderdi Jeltzalearen errekadista bezala egiten, ez da ikusten ezetan Eusko Jaurlaritzan ez da ikusten ezetan politiketan ze desberdintasun dagoen alderdi sozialistarena eta azken baten egiten dire Eusko Alderdi Jeltzalearen politikak. Horrek suposatzen dau herritarren botu gehienak eskerreko alderdietara doazela, baina berezitasun honegaitik bazkenean eskuinak gobernatzen dauela eta ez dagoela posibilitaterik esate baterako gobernu barreak Madrien hartu da bezen neurrien antzeko neurriak hartzeko, lehen esaten zendun, esate baterako, zen neurri fiskal hartu behaz diren, argi eta garbi dau, Eusko Alderdi Jeltzalea gobernuan dagoen bitartien, ez dala egongo fortuna handien gaineko zergarik, ez dala egongo inolako, eta gobernuan egongo dela, gobernu bat gorroto dauenak, eta sakon gorroto dauena ELA eta Euskal Sindikatoak, eta beti iten da bena, zuzen-zuzen Confebaskek, CEOek, agintzen da bena, eta enpresari horik handienak, patronal handiak egintzen da bena. Eta hori da ondorio txar bat. Zeinik daukan errugeia guzkoaz erruetara gu bakarrikoaz gauza konpontzera laguntzera eta bitartekari egitera eta zubigintza egitera alderdi bion artean eta lortzera ja noiz posible den aldaketarako gobernu bat eta krisitik urteteko bi motatako neurriak egon daitezke edo aurreko gobernuek aplikatu biesenak, hau da, aberatzen aldeko konzentrazio ekonomiko gehiago, aberastasunaren konzentrazio gehiago dakarren neurriak edo beste neurri batzuk birbanatzailea direnak eta gainera oso ekonomia berde baterantz, ekonomia ekologikoago baterantz joko daren neurria. Guk egin daikeguna egingo dugu eta guk uste dugu jentea konturatzen hasi dela zein dan problema nesta eskerrari boto eman azkerrean eskuinak gobernatzen dauena eta hori aldatu egin laikela eta nik uste dut herritarra konturetuko direla aldatu daitekela eta ikusiko dugu hori aldatzen. Roberto amaitzeko eta harinarin erantzute askertuko neuskizu, denborea baioakulako. EITB Fokusien inkesta baten arauera, hori da momentuz esagutzen dugun inkesta bakarra, Elkarrekin Podemos Euskadin 11 jarlekutik 8ra pasauko litzateke, hau da 3 galduko leukez. Podemosek Euskadin botoak irabastea beste hauteskunde batzutan baino gatzago ala erresago dauka orain. Bueno, Podemosek baiko problema gogor sendo bat eta da edabidekin, ezta edabidetako arduradunak edabide gehienak ez zuen kasuan berezia da, baina edabide gehienak edabide masibo gehienak euren USA-bak bankoak dira hemen egoera hori da, bizigara estatu baten, demokraziak badaukana berezitasun hori eta da edabide guztiak, komunikabide guztiak, egunkari guztiak, edo importante guztiak, telebistakate guztiak, irratiak, dana direla bankuenak,
eta alderdi politikoak eurak be bankuek finantziatuta dauz eta bankuek parkatu egiten dutzi sorrak, ez da? Orduan, egoera hortan kompetitzea baldintza hauekaz zeraka Podemos batek ba oso gatza da, baina bueno, orgoaz buru ataratzen eta bagoaz aldatzen, ez da? Ezinezkoa san orain hilabete batzuk Espainiako gobernuan egotea, edabide guztietatik irratietan, telebistetan, egunkarietan esaten dien, ba Podemosek ez eukala inungo eskubiderik ordezkaritza, Podemosek ataratako 3 milioi botu baino gehiago ez zeukatela inungo eskubiderik, baina frogatu egin genuen posible zala, borondatea dagoenean eta gogor ekiten diotzunean zure lanari, ba posibilitatea dagoela gauzak aldatzeko, eta nik uste dut hemen Euskal Herrian ere joango gara aldatzen, eta nik uste dut ba daukagun betua edo daukagun problemak edabidekin eta orokorrean komunikazioekin ba gainditzen joango garela eta geure proiektu aurrera ateratzen. Roberto Uriarte, Podemoseko diputatua Madrilgo Kongresuan, eskerrik asko eta hurrengora arte, ondo izan. Eskerrik asko zeuri bai, egunon bat. Bizkaia Irratia, mundu bat.